Hola, uno con etorri lastatxapelen kanalero etorri estardu balei honetara eta jarraitu ezaguko jabidean bide txar honetatik aurrera badakizuen lorpen hori lortzeko eta hortik aurrera ikusiko dugu zer gertatu horretarako nahiko etxo falta zaigu orain uda garaian gaude eta jarraitu behar dugu dirua ateratzen eta urte amaitu horretik lortzen dugu behintza neguten jarraitu ezagun pirulinaren. Eta erosi genituen ureztatzeko 5 gailu eta bat jarri genuen eta batu genituelako hor izakunez tokatuko zaizkigun hasi horietan jarri dugu gailu horietan behin egutia lortzen dugunean beste laura jarriko ditugu eta horbai landatu behar ditugu balari gauzatxo garrantzitsu. Ekonomiaren txat garrantzitsu izan dela. Gainera negutigerekin jarritzakegu arrandano gehiago eta gian denbora gehiago erautzen duten gauzatxoa. Dirua bada gure. Berrogei behar ditugu diru horretara. Beraz lan erdiak ditugula. Gautza da ez dugu dan lortzen horrezio harko ditugula bai edo bai. Kalabazak, hor ere dirua sautuko dugu, baina kalabazak diru asko ematen dute gainera.
Horretarako ere dirua beharko dugulako. Gainera kalabazekin diru asko irabazten da. Hori bai, 28 egun uste dut behar dituztela sortzeko. Arrantz. Artoak bi urtaro behar dituen ez, hor ere izango dugu dirua jarraian. Zakarra ere bedaliko dugu pikutara, salduko dugu esan edo. Erlauntzak ere egin barko ditugu, bai. Bueno, prestari gara. Ongo andatzera. Zer batu diru pasiba ditzen da. Zentzu horretan oinarrituz. Bat dugun gizante honen moduan. Temperatura da justa. Gero agian jarriko dugu. Lea maitea. Gure beste partido ofizialean berekin eskainita gaude eta gure haurtza. Zer gehiago topatu dugu. Arre bat. Abigail.
hori kontuan izan da. Horrela guk ez dugu estatu behar. Arrantza puro bat gehiago. Hemen daukagu gure kari. A ver. Badoa hor, gauza egiten eta bat. No está el chorto para todo un gastoneta. Bueno. ¿Y qué haces a chorto?
goazen lotara. Bi kantu ikusi ditugu. Baliteke. Ekitaldi hori egizateko hori. Pure estado. Utziko ditu baldean. Entzat konbenio zezkigun ekitaldia. Askorik eze faltak hauei loratzeko. Goazen alantzara itxasora. Honera rapatu. Ez dakit zerren den, pepino agian. Bueno.
Vale, erren hau errezagoa. Tilapia. Iridezko ongi. Egia da, gian arreinekin ez dugula arandakin eta bat besan nahi naditura hasiko, baina ditu hori ere gure helbururako oso ongi besan. Partia normal izango balitz, ez genuke salduko, kasu honetan salduko, diru nahiko txonaten du. Ezer baino hobeto edo esaten. Atuna. Ora betik. Zer topatzen dugu.
pasatxo gehiago. Loreak zeo zertarako balio dute. Uste dut baiet. Lehen da izi jarrek dituko hauetakoak. Eta jarriko dugu lore bat. Interrumpe. A ver. Vale, hori ez da behar duguna. Bai. A ver.
Ekitaldi hori berdin zaigu. Zauri. Ez da batekin bat. Ez dakit 10. nivelan nagoen arrantzan, izango nuke ez. Hartzeko ziurrenik. Arraina gehiago gara. Balio izatea saltzen dudanean. Ostarri. Bueno. Principios, larun batean errandanoak ez dagoen barko lirateke. Egun batean agertu zirenek hemen. Kampanilla nahiko txo.
Gero begiratu behar dugu, tia aurrea behar dugun. Erleen etxea egiteko. Vale, urrea behar duena da, eta kuartzoa. Bueno, es que en trampa. Oera. Gaur joan berga arrantzara. Arrantzara ez ondartzara. Begira zenbat aranda, no? Eta tomateak ere bai.
Alex. Batzuta hemen jende ikusten duzu moduan oso aditzua. Apuntes. Bueno, eso va a echar.
bihar larun bata jakingo dugu. Ea nire kalkuluak ondo egin dituen. Oye, nazka.
Bai. Ez dago bat ere gaizki. Uno y tomate. Bueno, azkenean ez da txartotena. Ondo egin dugu hona etortzen, diru pasiboa lortzeko. Eta tipo hori daukazu, behin eskalaguna da mutil laguna daukasunean, euria egiten duen egun batean, honen ez du gogoratzen zenbat urrerengatik, lortzen duzu zirenetzearen lepokoa eta orduan eskondal zara. Yo. Agian kuartez baldin badugu eta lortzen dugunean egutegia jarritzakiko mila urteko hasiak eta ber zeratzen diren jakiak ditu gehiago ematen dituztenak eta listo. Meloiak eta horiek behin kenduta gero jartzen dira beste produktu batzu. Batez ere denboraldi kanpo direnak.
ezagun ustarik ez entzut izan. Sultano de la Raña. Learentzako parean. Ez dakidana, learekin izan da aukerarik daukago. Arrain berezia zen hori. Guazen utzi ondoan agantzatu da. Alga gehiago.
Vale. Espirituak egongo dira potroak igutzen. Hemen gauzatza. Azkenean, usta mota hauek hartu merezi dute. Behin landatuta, soikureztatu eta egunetan zehar hobeto moldatzen dira. Guazen arrantzatzera. Se manca.
suposatzen dut 40.000-tatik pasatuko garela.
Berdinak dira. Hau izan beharko da. Artean no. Vale. Si oso jango dugu. Justo denbora izango duguna. Sei egun. Bai, arazorik gabe. Pikutara. Nahiago dut desarrizkatu hor hiru kalabaza jarri eta listo. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko esan zaizuela, eta horrengoan gehiago, agur.